Kaixo, egunon eta ongitorri etortzeagatik gaurko deialdira. Gaurkoan Euskal Liburu eta Dizka Azokaren 29. edizioa aurkeztera gatoz. Hemen kokatzen dugu aurtengo azokare bai Arrantzale auzoan. Eta Euskal Liburu Ganbararekin baterako elkarlanean edo jarraitzen dugu. Azaldu eta nik bai garrantzia eman nahi dioana da, egin dugun saiakera eta egin nahi dugun nolabaiteko koordinazio lan horri Hondarribiko udaleko euskara arloa, kultura eta liburutegi sailen arteko lanketa edo, ez? Oraingoan guztira 9 argitaletxe edo 9 postuz osatuta daukagu azoka. 9. izango litzateke Arma Plaza Fundazioaren euskarazko liburu eskaintza edo, eta gero horrekin batera saiatu garena da koordinatzen pixka bat Liburu eta Dizka Azokaren barruan udalak antolatu duen programazio horri, ez? 14tik 16rako programazioa. Egun ondan hori, mila esker baita ere, Hondarribiko 29. liburu azokaren aurkezpen honetara etortzearren, eta udalari eta teknikarieri eskerri bereena urtero beraien laguntza edo elkarkidetza lan hau ere aurrera ateratzen laguntzen deuskuelako. Eta zentzu horretan esango dugu, aurtengo nobedadia gehien bat, ontxe Durangon izandako azokara iritsitako nobedadia direla gehienak, eta beti ospetsuenak entzuten ditugu, baina ikusten dut besteak ere danari aukera eman berdiakela. Eta azken batean gauzarik aproposen esaten da, osteratsua bertan egitea, liburu artean murgiltzea, eta gero aldan neurrian erostea baita ere, eta zentzu horretan 110% berapena daukie nobedade guztiek, horrek esan nahi dugu, behintzat ere, esforzo handia egiten dela, bai argitaletxetatik ere, liburuak merkeago ekarri ahal izateko. Horretan beti izaten dugu hondarrabitarrak aukera hobia daukiela Durangon baino hemen erosteko merkeago erosiko dituztako liburuak, ezta? Eta azken batean da bakarrik ideia bat, bizi irakurrita gure leloa eta nahi duguna da behintzat euskeraz irakurtzea eta euskeraz behintzat liburu ere protagonista izatea, ez bakarrik zerian aisialdian baita ere, orain gabon garaian, opari bezala ere liburua oparitzen ikasi behar dugulako, horretan Kataluniarrak aurrera pauso handiek gure aldean, ezta? Liburu egun ikusten bauzue Katalunian da, gauza bat magikoa. Eta Euskal Herrian ere lortu behar dugula, eta ere gure hizkuntzan ere liburuak oparitzea, irakurtzea. Gero, berak esan duen moduan, liburutegiak guk nahi duguna da jentea liburutegitara joatea, liburua maileguz hartzea, prestamoz ere eta irakurtzea. Erosi aldanean erosi, zindanean erosi, joan eta azken batean irakurle zaletasun hori bultzatzea da gure helburua, eta horregatik egiten dugu Euskadiko Liburu Azoken kanpaina hau, beti Hondarribin bukatzen duguna Euskal Liburu eta Dizka Azoka honegaz, eta eskertu behar, berak esan duen moduan, hortzik izan den moduan, azken batean badagoela baita ere, udalak antolatu dako hainbat ekintza ere, gero Karmeloke kontatuko deskuesenak, eta gure aldetik, gure proposamena da, aldugun neurrian Euskadiko Liburu Ganbaratik, udalak pentsatzen duen moduan, bai joan berriztatzen, gauzak hobetzen, eta datorren urtean, 30. danez, behar bada, udalak guretzako eta zuentzako eta dalantzako sorpresaren batzuk ere eukiko ditu behar bada. Eta zentzu horretan, batez bere, onera hurbiltzen den guztiari eta herritarrari eta inguruko bailarakoa eta konbiatu liburu artean ebiltzea eta euskeraz irakurtzea. Eta azken batean sormena oso ona da gure artean, Euskal Erkidegoan eta baita ere kanpoan urtean zehar 2005 liburu inguru publikatzen ditugu, euskerazko liburuak esango dugu 40 milioi inguruko salmentak izaten dituela urtean zehar, hori urteroko datuak Euskadiko Liburu Ganbarak ematen dituenak, eta zer ezan, sortzaileak oso nahi ditugu, emakume eta gizonezkoak. Irakurleak ere potentzialki baditugu. Azken batean zer behar dugu? Irakurle eta erosleak gure sormen horri ere eutzi ahal izateko. Kultura beti doainik izan izan behar ere, eta orduan laguntzeko eskubideak eta azken batean idazleek ere hortik bizi ahal izateko, guk ere hori apostu egin behar dugu, bizitza mota bat izateko, hau da, irakurriz bizi izateko, eta gero ikusi gaztentzako ere, bai. Hemen ere oso material oso dago haur eta gazte literaturan, komikia, eta nik uste dut danantzako eta aukera guztientzako liburua ditugula. Beraz, jenteari izan, irakurri, baina ez bakarrik umentzeko erosi, norberak ere irakurri umen aurrean, eta ejemploa emon daigula danok, irakurle zaletasun hori bultatzeko. Gero galderaren bat baukazue, prest erantzuteko. Carmelo. Bai, bestetik liburu azoka hau hornitzeko,
pixka bat udalari buratu zaio zenbait ekintza osagarri eta zenbait ekitaldi ere ekitaldiren berri ematen. Zine zu belo Horien eta artean ematen. gero daukazue 11 tardetan Espitxu Hortoleten liburuaren Hondarribiko sarearen prentsaurrekoa, gero gaur itxasetxea auditorioan Black Izbeltza eta Ainhoa Bidasoa bideo emanaldia, Fermin Muguruzak egindakoa. Eta gero, abenduak 15 ostiralean daukagu baloreak liburuaren aurkezpena liburutegian. Orduan horretara konbidatuta zaudete ere bai bertaratu nahi baduzu eta liburu horren berri eduki nahi baduzue. Eta itxasetxe auditorioan Pink Floyd emanaldia. Eta bukatzeko abenduaren 16an larunbata, Bordari Zatarkako sari banaketa, eta Moby Dick 12:30 Hermandadean liburuaren aurkezpena euskeraz. Juan Garziak itzulitakoa, Herman Melvillenen liburua, eta nobedadea dena, eta horretarako ere gonbidatuta zaudete. Eta eskerrik asko etortzeagatik.